Hasteko egin dezagun atzera 16. mendera arte. 1553an Iruñetik oso gertu dagoen Gendulain herrian jaio zen Jerónimo Allanz Beaumont. Militarra, musikaria, pintorea eta batez ere asmatzailea. Haren bizitzari eta lanari buruzko bideo honek saria irabazi zuen On Zientzia Divulgazioko bideo lehiaketaren 5. edizioan. Allanz lurrun makinaren aitzindaria izan zen. Mehatzaritzako aireztapen sistemak garatu zituen, haizerrotak eta metalurgiarako labeak diseinatu zituen, urpean igeri egiteko kanpai bat asmatu zuen. Ez da izen txarra beraz ikerketa ekosistema batentzat. Zentru honetatik irteten diren asmakuntzek 21. mendeko beharrei erantzuten diete. Sateliteentzako antenak, zuntz optikoan oinarritutako sentsoreak, traktore autonomoak. Gaurko saioan erakutsiko dizkizuegu guztiak. Begoña Vicente da ekosistema berezi horren arduraduna. Ikerketa ekosistema batean nagoen lehenengo aldia dela esango nuke. Zer da ikerketa ekosistema bat? Hemen Jerónimo de Allanz zentroan daukagunari ikerketa ekosistema deitzen diogu, bertan ikerketa alor oso desberdinak elkartzen ditugulako. Gure 6 ikerketa institutuetako ikertzaileen proiektuak dauzkagu alde batetik, enpresentzat egiten ditugun proiektuak bestetik, eta baita ere spin-offak eta enpresentzako laguntza tekniko eta teknologikoa. Ideiak sortzea da asmoa, ezta? Ikertzaileak elkarrekin eta nahastuta aritzea. Bai, mintegi bat sortzea da asmoa, non ekosistema hau ikerketa berrien abiapuntua izango den, bakoitzak egiten duenetik erabat desberdina. Hala, proiektu globalagoak egin ditzakegu diziplinarteko ikuspuntu batetik. Unibertsitateko institutuen egoitzan, bulego berean lan egin dezakete migrazioan aditua den Kubako ikertzaile batek, familiak elkartzea aztertzen duena, eta Big Datan lan egiten duen beste pertsona batek. Alor oso desberdinen arteko ezagutza trukaketak ideia berriak sortarazten ditu, bestela sortuko ez liratekeenak. Genera nuevas ideas que de otra forma no podrían surgir. Horrela sortzen dira ideia berriak eta askotan ideia bikainak. Proiektu hau adibidez. Ingeniaritzatik, marketingetik eta ekonomiatik datozen profesionalen lan bateratuaren emaitza da. Kontsumitzaileak produktu jakin baten aurrean duen erantzun inkontzientea neurtzeko teknologia bat da. Bitxia erabat, ez da? Neuromarketinga da orain ikusten ari garen hau, ez da? Ba, ikusten ari garena da, hori nola ingenieroak nolabait garatu dituzten teknologiak beste esparrutan aplikatu daitezkela. Azkenan hori da ideia, ez da? Jerónimo de Allanz zentro honetan, mundu asko elkarrekin lan egitea, ez? Bai, ni berez ingenieritza arlotik nator, eta horren marketing taldearekin lan egiten ari gara, eta lako gauzak egiten ditugu. Emotional Films izeneko ikerketa da neuromarketing proiektuaren oinarria. Emozioak jaso eta neurtzeko kamerak erabiltzen dituzte hemen ere. Abiapuntua izan zen, film baten argumentua ikuslearen erreakzioaren arabera aldatzeko modua aurkitzea. Hori da, ideia da, sortu nahi dugula adimen artifizial bat, emozioak ikasten dituena, bai? Eta emozio horiek ikasteko, adimen artifizialari erakusteko behar duguna da izan pertsonen irudiak eta jakin irudi bakoitzean ze emozio representatzen ari duen pertsona horre. Eta hori irakasten diozu. Eta hori da irakasten dioguna adimen artifizialari. Hori abiapuntua izan zen, baina zuek urruti iritsi nahi duzu, ez da? Zein da ideia? Sistema hori gero erabili dezakegu beste arlo batzuetan, adibidez pedagogia, psikologia edo soziologian.
Ikerketa ekosistemak ematen dituen edozein garapen teknologikok aho zabalik utziko luke Jeronimo Allanz, baina gidaririk gabeko ibilgailu honek liluratu egingo luke. Traktorea da, bai, baina traktore autonomo eta adimenduna. Estatistika, informatika eta matematika sailaren, Iruñeko ingeniaritza enpresa baten eta Herriberriko nekazari baten arteko lankidetzaren emaitza da. Zuzara, azken erabiltzailea, aurrerapen teknologiko hauek guztiak jasoko dituen bezeroa, ezta? Bai, eta testatuko duena. Soroan probatzen ari dena eta probatzen segiko duena. Nola dabil? Oso ondo doala esango nuke, baina ondo ibiltzen hasi arte, 74 bidaia egin behar izan dituen olitetik ona probak egiteko. 74? Probak eta probak, kolore pixka bat hartzen hasi zen arte. Eta hortik aurrera, martxan. Hau plataforma bada, kontrol eta gidatze teknikak probatzeko garatu duguna, eta kasu honetan GPS-arekin aritu gara lanean. Ibilgailua ibilbidea ikasteko gai da, bai Googleen mapak erabiliz, bai zuk zuzenean esan da. Irakatsi egin behar zaio, gidatu. Bai, berak ibilbidea ikasten du eta nahi adina alditan errepikatzen du. Eta gainera, eginkizunak agindu dakizkioke, lan ezberdinak. Fitosanitarioak bota, erein, landareen egoera aztertu, belar txarrak kendu, mila funtzio. Departamentu honetan ibilgailu autonomoak garatzen dituzte, besteak beste traktorea. Batez ere, gidatze sistemak lantzen dituzte. GPS-a traktorearen kasuan, lidarra edo laser eskanerrak droneetan eta kamera arruntagoak, ibilgailuak nondik mugitzen diren ikusteko. Nondik doan ikusi eta gogoratzeko gai da. Bide horri segitzeko zer ikusi behar duen daki. Ibilgailu autonomoak eta adimendunak dira hortaz, bere kabuz mugitzen direnak. Bai, erabakiak harditzakete eta horretarako zenbait algoritmo dituzte, erabakiak hartzeko arau batzuekin. Adimena. Hori da, irudiak aztertu eta oztopoak detektatzeko gai dira, modu autonomoan ibiltzeko. Adibidez, hegaldi plan bat jarri zaiokezu, jarrai dezan, baina asmoa da berak aurkitzea bidea, oztopoak saihestea, erabakiak hartzea, pilotu bat bailitzan. Nafarroako Unibertsitate Publikoak duela urte batzuk ikerketa institututan antolatzea erabaki zuen. Ikerketa lana gai komunen inguruan antolatzen dute. Hiri adimendunak, material berriak, nekazaritza eta elikagaiak, bioteknologia, ekonomia eta enpresa eta ikerketa sozialak. Jeronimo de Allanz zentroan, institutuen arteko mugak lausoak dira. Ohikoena da ikertzaileak beren moduko kideekin aritzea, sentsoreetakoa sentsoretakoekin, elikagaietakoak elikagaietakoekin. Hemen ez, hemen bat egiten dute ezagutza alorre ezberdinek, eta emaitza dira ikerketa berritzaileak. Funtzionatzen du? Bai, funtzionatzen du. Sistemak funtzionatzen du, espaziotik ikusten da hori. Anteral enpresak garatutako antenak eta radarrak dira hauek. Egoitza Jeronimo de Allanzen duen spin-offetako bat da. Anteralek telekomunikazioen eta sektore aeroespazialean egiten du lan. Airbus, Europako Espazio Agentzia edo NASA bere bezeroen artean daude. Eta lurra orain orbitatzen duten satelite askok Anteralen teknologia erabiltzen dute. Oraintxe bertan, egan dabiltzan 10 satelitek baino gehiagok daramatek guk garatutako teknologia. Hau antena bat da, satelite jaurtigailu baterako da. Datorren urtean joango da espaziora. Piroistekek argia erabiltzen du nekazaritzako elikagaien sektorean funtsezkoak diren zenbait parametro detektatzeko. Hala nola,
bananaren zuntz eta azukre edukia edo eltze maila. Menditeken ere argiarekin egiten dute lan. Zuntz optikozko sentsoreak erabiltzen dituzte, argia zuntzean zehar nola edatzen den aztertzen dute. Hortxe dago zuntz optikoa. Hau oso ondo ikusten ezpada ere horietako bat da. Difrakzio sare bat da, eta temperatura sentsore gisa ala deformazio sentsore gisa erabil daiteke. Orain deformazioa neurtzen ari da. Eta hori ikusi egiten da. Bai, pletinak itzikatzen dugu eta ikusten dena da bere resonantzia edo vibrazio modua. Eman diezaioketenik? Bai, horixe. Komunikazio optikoen taldea errepideko puntu jakin batetik igarotzen diren ibilgailuak mugitzen ari direla pixatuko dituen gailu bat garatzen ari da. Bitxia bada ere jolasean ari direla esan dezakegu, ezta? Jolasa kasu honetan gauza oso serioa da. Serioa da, bai. Baina egia da, pasioa dagoen lekuan jolasa ere badagola, ez? Eta unibertsitatean oso ezaguna gara irakaskuntzagatik, helduendako irakaskuntza zentro bat, baina gure lanaren zati oso handi bat ikerketari lotuta dago. Eta horri lotuta, askotan egin dira ikerketa pila bat inora joango ez direnak inoiz. Ikerkuntza ezin duzu beti bideratu nun baitera, baina oso garrantzitsua da ere askotan bukatu dadin merkatuan edo bukatu dadin kalean, eta bukatu dadin jendearen dako ona izango den zerbaitetan, eta horretan ari dira jolasean. Ikerketa talde guztiek oin bat laborategian dute eta bestea merkatuan. Horregatik egiten dute lan enpresa munduarekin harreman estuan. Horrek enpresen beharretatik gertu egoten laguntzen digu momentu bakoitzean eta gure ikerketak nondik doazen esaten diegu gizartean eragina eta erabilgarritasuna izan dezaten. Asmakizun horiek Nafarroako sektore ekonomiko guztietan aplikatzen dira, besteak beste nekazaritzako elikagaietan. Hemen, terahertzio erradiazioa erabiltzen dute janaria sakonean ezagutzeko, gaileta bat kasu honetan. Erradiazio honek objektuak, arropa eta paketeak zeharka ditzake, eta barruan zer material edo substantzia dauden identifika dezakete. Y en este caso nosotros nos preocupamos o vamos a ver si somos capaces... Kasu honetan nahi duguna da, terahartzen teknologia erabiliz, elikagai jakin batzuk zenbat ur duten. Ezetasuna, osagaiak, baita ere, osagai jakin batzuk. Eta harago, elikagaietan egon daitezkeen gorputz arrotzak ere ikusi nahi ditugu. Plastikoak, metalak, kristalak, hor egon beharrez lukeen guztia, kalitatea zaintzeko. Podemos ser capaces para el sector de la calidad dentro de estas empresas. Ta galleta jangabe. Galletetatik haratago, teknologia hori bera aplika daiteke aeronautikaren edo automobilgintzaren sektorean adibidez, pintura geruzak analizatzeko lagina ukitu gabe. Maiztasun banda hori erabiltzen dute baita ere kotxeen radarrek, txokeak ekiditen dituzten horiek. Maiztasun hauek ikertuz, gaur egun ezagutzen ez diren aplikazio berriak bilatzen ditugu. Aitortu mesedez, ondo pasatzen duzu hemen ezta? Tira, bihar adibidez, ekitaldi bat daukagu, institutuetako ikertzaileekin, spin-offetako langileekin, ikerketetan laguntzen diguten ikerketa zerbitzuko kideekin, komunikazioko eta errektore ordetzetako jendearekin, eta aperitif hartuko dugu elkarrekin. Eta hori lana da. Bai noski, lana, normalean lan egiten ez dugun jendearen aurpegiak ikustea beharrezkoa da. Hortik sortzen baitira ideiak. Eskerrik asko.